egunon, bai. Zara zagoz? Ba, oso ondo nago, egia esan oso ondo, lanpetuta, normala dan bezala, eta bueno, ba, lanari goz ekiten legealdia hasi den honetan, baina oso oso ondo nago, bai. Osasunez, EH Bilduren legebiltzarreko taldearen erena, ez dakit ondo egi dagoan, ontsi azalduko deuskuzu zazpi legebiltzarkide konfinauta dagozalako, COVID-19-agaitik momentu honetan, taldekideak, osasunez, zelan dagoz? Bueno, berez sei dira bakartuak daudenak, zazpigarrena amatasunagatiko bajan dagoelako. Zelan dauden, ba, danak oso ondo daude, pertsona batek sintomak eman zituen eta bere gandik ikertuen egon ziren. Beste bost pertsonak bakartuta daude, ez daukate sintomarik, PCR-ak negatibo eman dute eta danak ondo daudela esan behar dugu, lanean normal etxetik. Bihar osoko bilkura dago, bai. Gasteizko ganbaran egingo dan osoko bilkura horretan, saio horretan ezingo dira beraz horrek pertsonak egon. Eta Eva Blankok legebiltzarreko mailan EH Bilduk daukan ordezkariak hartuko leuke euren boto delegaua, orain hori posible da, horretaz baliatzea posible da. Hori horretaz posible baliatzea da, hain zuzen ere legealdi honetako lehenengo plenuan aldatu egin genuelako reglamendua, ikusita zer nolako egoeratan bizi garen, ba, era honetako gertakariak edo bakartzeak edo gertatu zitezkela, izan ere adibidez lehendakariaren inbestidura saioan ere gertatu zen, pertsona batek ezin izan zion Urkullu lehendakariari bozka eman etxean zegoelako bakartuta, eta horrelakoak ekertatuko dira, eta hori dela eta aldatuta dago erreglamendua eta bozka delegatzeko aukera badago orain arte zegoena baino era zabalagoan, izan ere orain arte amatasunagatiko bajak edo aitatasunagatiko bajak ziren normalean delegatzen zirenak eta orain kasu hauetarako ere aukera izango da, beraz dena dago lotuta eta ondo lotuta. Pandemiak gure artean jarraitzen dago eta zifrak eguneratzen gabiltz eta hezkuntza arloan sorioneko datuak emondo guz gaur. Sarratutako ikasgelek behira egin dabelako, kopuruan aldetik gerotak itxiago diralako aurreko asteak azaleratuta. Eta hori ikusita atzo Eusko Jaurlaritzak Bingen Zupiriaren ahotik iragarten eban, eskolazkanpoko jarduerak baimentzeko sasoia da da. Eta lakoak eskolazkanpoko ekintzei argi berdea emon erutzen atzo. Neurri horregaz bat zatoz, Begira, aurrak kontuan hartzen balin baditugu eta aurren beharrak kontutan hartzen balin baditugu, nik uste dut batetik eskola presentziala ahal den neurrian izatea oso garrantzitsua dela, beste alde batetik jantokietan ere bazkaltzeko aukera oso neurri garrantzitsua da, oso garrantzitsua delako kohesiorako besteak beste, eta aurrek beraien ozioa izan dezaten, kirola egiteko aukera izan dezaten eta betiko aktibitatea aurrera eramateko baldintzak izan ditzaten garrantzitsua da, baina nik uste dut horretarako eta hori segurtasunez egiteko ikusi behar direla aldiro eta inoiz bere bazter utzi gabe zifrak, eta zifren artean badaude zifra batzuk pixka bat oraindik ere arduragarriak diranak, ez, 0 eta 19 urte arteko gazte aurren artean dagoen kutsatu kopurua ere handia delako, eta nik uste dut horri ere erreparatu egin behar zaiola. Orduan, baldin eta bermatuko balin badugu gure aur eta gazte guztien osasun egoera, oso ondo egongo da, arditzagun neurriak hori horrela izan dadin, eta alik eta baliabide gehien izan ditzaten, beraien ozioa, beraien kirola eta egin alizateko, nik uste dut pandemia garaian gure aurrak behin baina gehiagotan esan izan dute, eroegiak bezala portatu direla, egun batetik bestera jakin izan dutela, eskolak egun batetik bestera eskaini dien ikasteko beste modu bat, eta egon direla ozio hori gabe, eta jolasi gabe, eta bar, ez da, nik uste dut beti bermatu behar dena dela aur hoien eta ondorioz beraien inguruan dauden pertsona guztien osasuna, beraien zaintzaileena, beraien entrenatzaileena, beraien familiena, irakasle langile garbitzaile guztiena, eta hori horrela balin bada, ongi, baina nik uste dut oso kontuz egin beharreko gauza badala, besteak beste, ongi, aztertzen balin baditugu 0 eta 19 urte arteko kutsatuen zifrak, badaukagulako arretarako gune bat, ez da? Aste honek beste barri batzuk itxi deuskuz, aste hon bertan Ekinei Izagirrek, Epa Arkauz eta Imanol Jaio atxilotu dabez, Guardia Zibilaren aurrean, naiz komunikabideak honen barri emon dago, ez da bela zelango deklarazinorik egin, ez da bela dirazpirenik egin, eta gaur goizeko marretan Madridera, Entzutegi Nazionalera, Eroango dabez, atxiloketen barri ukizendunean
burutik zer pasau jatzu? Ba, txiloketen berri jakin nuenean, burutik pasazitzaidan, herri honetako gehiengo handi batek, bai kalean, bai erakundeetan, argi esan duela bakea eta elkarbizitzaren alde urrats sendoak eman nahi dituela. Eta esanaz aparte egiten ari dela urrats horiek. Eta atxiloketa hauek jartzen gintuztela batzuk nahi duten tokian, lehen aldian. Batzuk nahiko luketelako Euskal Herriak eman duen urrats hau eta bizi duen aro historiko hau ez gauzatzea eta ez bide politikoetatik aurrera jarraitzea. Eta nahiko argia da, ez da, biolentzia bat, etarena desagertu da, baina estatuaren biolentziak hor jarraitzen du. Eta ikusi dugu, ba, garai batean bezalako atxilok eta bortitzak egiten, edo ikusi dugu Josu Urrutiko etxea atxilotzen, bueno, ba, ziurrenik paper baten bidez edo bere etxera joanaz eman zezaioketenean atxilotu zuten uneko informazio bera ere. Ez da, ordan ikuste dugu estatuek eta estatu sakonek badaukatela oraindik ere lehen aldian eta salbuespenezko egoeran egoteko nahia ondo moldatzen direla egoera horretan, eta orduan salbuespenezko auzitegi nazionalak, salbuespenezko auzitegi batelako eta Guardia Zibilak ari direla, bueno, lehen aldian mantendu nahian. Baina guk jarraituko dugu politika egiten, guk jarraituko dugu presoen eskubideak eskatzen, presoak Euskal Herrira etorri daitezen eskatzen, jarraituko dugu herritarren gehiengoak aldarrikatzen duen hori egikaritu dadin lanean. Presoak gaitatu dozuz, etxeratek atzo bertan jakitera moten ebanez, Espainiako kartzeletan dagozan, EPPK-ko 189 presotatik 180 urruntze egoeran jarraitzen dabe. Espainiako gobernuari hurbilketen gaian konpromiso handiago eskatzeko momentua da? Dudarik ez dela, dudarik ez dela. Hain zuzen ere, euskal presoek egon beharko lukete denek Euskal Herriko kartzeletan. Eta ez dago inolako arazorik gainera hori horrela gertatu dadin. Eta ez hori bakarrik egon beharko lukete guztiek Euskal Herriko kartzeletan, baina badira kolektibo batzuk, hau da, gaixo dauden presoak, edo adinez aurrera doazen presoak, edo hiru laurdenak bete dituztenak, egoera normal batean kalean egon beharko luketenak, eta hori xedagu kaldarrik katzen duguna. Eta ez hori bakarrik, gehiago ere esango nuke, nik uste dut egoera eta momentu historiko berri bat bizi dugula, eta momentu historiko berri honetan ere dagoeneko hasi dela, antzeko beste gatazka batzuk bizi izan dituzten herrietan egin izan den bezala, bueno, presoentzat neurri berriak aztertzen eta iritsi dela garai hori ere, ezta? Orduan, nik uste dut urrats asko daudela emateko, eta Espainiako gobernuari eskatu behar dioguna da urrats horiek eman ditzala ausardiaz eman ditzala, begiratu dezala inguruko herrialdeetan antzeko gatazkak izan direnean zer nolako urratsak eman diren eta hasi dadila urrats horiek ematen. Eta estatu sakon horri jarri dezaizkiola mugak, ze elkarrizketak eta politikak bidea egin dezan, era honetako neurriek ez dute batera laguntzen. Ekonomia kontutara egingo dugu salto, eta atzo Pedro Azpiazuk Eusko Jaurlaritzako Ogasun eta Ekonomiarako sailburuak iragarten ebasan aurrekontuei buruz galdetuko dut dugu, baina lehenengo eta bat entzun da igusan Azpiazu beraren berba. Bai. Kontak izango dira. Ezin daiteke beste modu batean izan, susperraldiaren eta eraldaketa ekonomiko eta sozialaren aurrekontuak izango direlako. Ez dute murrizketarik ekarriko politika publikoetan, eta gure bidea ez da austeritatea izango. Ez erango murrizketarik ez dara egongo iragarten eban atzo, Azpiazu jaunak, ze balorazio egiten duzu EH Bildutik? Bueno, hoiek dira urtero aurrekontuak aurkeztu baino lehen gobernuak mai gaineratzen dituen zuzentarau nagusiak, ez da? Baina guk gure esperientziatik esan dezakegu, adibidez iaz, esan zitzaigula aurrekontuak izango zirela berdeak, hau da transizio ekologikorako urrats sendoak emango zituenak, izango zirela moreak, feminismotik eragingo zutenak, eta politika sozialak bultzatuko zituztenak, eta gero zifrak ikusita, partidak ikusita, neurriak ikusita, ba, esan zenetik aurkeztu zenera leze handia zegoela. Beraz, hori guzia esan du atzo bertan Azpiazu jaunak, gauza bera esan zuen joan dan ostiralean kontrol plenoan, hau da, aurrekontu ausartak izango zirela, baina guk zenbakiak ikusi nahi ditugu, diruak nola bideratuko diren ikusi nahi ditugu, benetan ausartak diren ala ez esateko, ezta? Adibidez, aurkeztu zaizkigu plan batzuk,
langabeziari aurre egiteko, enplegua sortzeko, gazteen enplegua sortzeko, enpresak laguntzeko, eta bar. Guk beti esan izan dugu zentzu honetan, garrantzitsua litzatekeela, bueno, bizi dugun egoeran euskal enpleguaren aldeko nolabaiteko gune bat antolatzea, ez da, eta nolabaiteko talde bat egotea edo mai bat egotea ikusteko zein dan eta ze arglotan egin behar dugun indarra momentu honetan enplegua sortzerakoan, estrategikok izen izango diran herri honek dituen erronken aurrean izango ditugun beharrak, eta horretaz aparte oso garrantzitsua dela guretzat enplegua hitz egiten denean prekarizazioa mai gainean jartzea eta soldata arrakala mai gainean jartzea, ezta. 2008garren krisitik oso argi ikusi dugu beti krisien ondorioak batzuen bizkar jausten direla. Ni benetan oso arduratuta nago gazteekin, gazteen generazio honi, eta nik oso gertu ezagutzen dut adineko semeak dauzkadalako, semeak diot danak mutilak direlako, baina gure semea labei esan genien, ikasteko, prestatzeko aukerak izango zituztela, eta ez dauzkate, ez da, eta dauzkaten lanak dira prekarioak eta bizitza proiektu bat egiteko lain ematen ez dutenak. Orduan orain legebiltzarrean edo gobernuak hau planteatzen digunean, guk azpimarra handia egingo dugu, zer nolako enpleguak izango diran, bizitza proiektuak aurrera eramateko modukoak izango diran enplegu horiek, eta prekarizazioari nola aurre egingo diogun, edo emakumetak izonen arteko soldata arrakalari nola aurre egingo diogun, edo lanerako zailtasunak dauzkaten 45 urtetik gorako eta behin eta berriro langabezian dauden personen lana eta lan duina bermatzeko zer egingo dugun, ezta? Eta enpresak sortzeari edo enpresak laguntzeari buruz uste dut zentzu horretan ere hausnarketa sakonago bat egin beharko genukela, lehen esan ditudan bide horretan, ez da? Zer behar du orain herri honek, zer behar du, nola etorriko zaizkigu Europako funtsak ere, ezta? Baino nik uste dut gure azterketa estrategikoak izan behar duela, bueno, herri honek urratsak eman behar balin baditu digitalizazioan, eman behar balin baditu transizio ekologikoan, eman behar baditu kalitatezko enpleguan, nola egingo dugu, ze hausnarketa egingo dugu, herri bezala, hau guztia gertatu dadin, ezta? Orduan, esaten izuna aurrekontuen inguruan, ba, esanak esan, esanetatik, hitzetatik ekintzetara gauzak nola pasatzen diren, hitzetatik zenbakietara gauzak nola pasatzen diren ikusiko dugu, eta horren arabera aztertuko dugu, ba, zer daukagun esku artean. Europatik etorriko diran funtsak aitatu dozuz, Eusko Jaurlaritzak 76 proiektu aitatzen diran zerrendea osotu dau, hortxe agertzen dira berbarako abiadura handiko trena, Hegoaldeko saihesbidearen bigarren esatiaren luzatzea eta beste proiektu batzuk, Iberdrolagaz, antza, lankidetzan euskal administrazioak bideratuko leukesan beste proiektu batzuk aitatzen dira. EH Bildutik dinozue, funts horrek, Europatik etorriko diran funts horrek kudeatzeko bulego bat sortu beharko litzatekeela, bulego horregaz zer lortuko litzateke? Ba begira, bulego horregaz lortuko litzateke, hain zuzen ere oraintxe bertan aurrekontuen inguruan eta egin behar ditugun hausnarketa batzuen inguruan egin nahiko genukeena. Europatik etorriko diran funtsak herri honen etorkizunerako ilalabizikoak izango dira, ezinbestekoak, oso garrantzitsuak. Eta uste dugu ezin dela izan azoka batean banatzen den dirua bezala. Hau da, loteria tokatu zait eta bueno, zein godu loterioanekin, badaga zuretzat hau zuretzat. Ez, izan behar du, behar hauek dauzkagu eta behar hauek aurrera ateratzeko nola egingo dugu. Eta guk orain arte 76 proiektu horiekin ikusi duguna izan da, bueno, ba, era ez garden batean egindako proiektu batura bat izan dela. Eta guk uste duguna da, bulego bat egin beharko litzatekeela, ba, lehen esan ditudan naren hildotik, ezta? Nolako kantzen da herri hau transizio ekologikoan, eta horretarako zer behar dugu, eta horretarako ze urratxe eman behar ditugu, zer dira, nora bideratu behar ditugu funtsoiek, ezta? Gaur bertan Eudel bilduko da, eta, bueno, ba, nagore Alkorta Azpeitiko alkatea, Eudeleko lehendakari ordea da, ezta? Eta berarekin izketan, ba, berak azpimarratzen duena da, bueno, udalek ere sekulako lan egiten dutela hain zuzen ere transizio ekologiko horretarako neurrietan, ez da, beraz, udalak gainera herritarrengatik gertuen dauden erakundeak dira. Proposamen bat eramango du bertara, bueno, udalek ere funtsoietatik zati handi bat jaso ahal izan dezaten eta martxan dituzten proiektuak eta martxan jarri ditzaketenak bultzatzeko. Hori guztian ikuste dut herri bezala pentsatu behar dugula, ez dugula pentsatu behar alderdi batek edo besteak, zenik ere
kontatu die zaizkizuket, ba, neri agian iruditzen zaizkizdan proiektu batzuk, ez, ba, iruditzen zaidana da, herri honek estrategikoki datotzen urteetarako izango dituen beharren araberako hausnarketa bat egin, eta hausnarketa horren araberako proiektuak jarri beharko liratekela martxan. Eta ez hainbeste, bueno, ba, badauka diru bat, eta, bueno, ba, honek ezin du bazar bat izan. Honek herri erronka bat izan behar du, herri erabaki bat izan behar duela, uste du EH Bilduk, eta hori da bulego horren bitartez lortu nahiko lukeena, herri honen inteligentzia batu eta esan ze erronka ditugu, goazen erronka hauetara bideratzea etorriko zaizkigun funts hauek. Atzo mila langile dauka Santu Gatzaizeko fabrikan, huelga eguna izan zen, etzi urriaren 9tik aurrera Gestampek Samudion daukasan bilantegietako beharginek mugarik bako huelgea hasiko dabe, orain dela gutxi, EH Bilduko legebiltzarreko taldea, ITP aeroko langileakaz berbetan aritu zen. Aeronautikaren sektoreak berrindartzeko, zeintzuk pausu emon beharko litzateke ez momentu honetan? Bueno, ungia hartu beharko litzateke, argi dagoelako pandemiak eragin duela orokorrean sektore horretan, ezta? Eta nik uste dudana da aztertu behar dela ongi zein izango diran datozen urteotan izango ditugun beharrak eta zertara bideratu behar diran indarrak batean eta bestean. Edozein kasutan langile hoien huelgaz esan nahi nuke, bueno, ba, enpresa hoiek beste garai batzutan irabazi handiak izan dituztela eta irabazi hoiek ez dutela izan, bueno, agian beharko erretornoa gizartera, ezta? Eta kasu batzuetan, bueno, ba, Eusko Jaurlaritzak ere lagunduak izan direla edo babestuak izan direla eta orain ba, kasu batzutan Tapia sailburuak onartu bezala jakin ere etzekitela ba, bueno, ba, langile batzuk kaleratzeko asmoa edo zutela. Uste dut zentzu horretan oso serioak izan behar dugula, erabiltzen dugun europubliko bakoitzeko jakin behar dugula europubliko hori zertan erabiltzen den eta zer nolako erantzuna izango duen gizartera eta ba, nik aeronautika sektoreko langileekin egoteko aukera izan nuen eta behintzat jakin dezatela langile horiek guztiak Euskal Herria Bildu gertuan izango dutela egoera bakoitza aztertzen eta egoera bakoitzari zer nolako irtenbide hemen dezaioko egun aztertzen. Amaitzeko kulturaz begaldetu nahiko neuzkizu, ondo esagutzen duzun Durangoko plateruen alkapean zokia ontzuru giragarri da, laster, desarratuko dabela, ospe handiko antzokia eta Durangaldean kulturea uspotzeko balekoa izan dana. Bihar bertan, Durangoko azokari buruzko prentzaurrekoa dago deituta, aurtengoa nahiko esoikoa izango da eta hortxe geratuko gara. Bai. Kultur sortzailean, kultur teknikarien eta antzokien alde, zer gehiago egin beharko litzateke? Ba, egin beharko litzateke besteak beste Euskal Herria Bildu egiten ari direna, ba, beraiek sortzen dutena ikustera, entzutera, bereekin parte hartzera joan eta jendea animatu, ez, nik uste dut kulturari gabe ezin gaitezkela bizi. Nik uste dut pandemian, gogoratzen baldin baduzu, nolabaiteko itzalaldi egin zutenean pandemian zehar, geratu ginela ezer gabe, kulturari gabe ez gara ezer, kulturari gabe ez gara posten, kulturari gabe ez daukagu musikarik, kulturari gabe gure bizitzatako utxune nabarmen bat geratzen da bete gabe eta nik uste dut konpromisu sendoak hartu behar direla zentzu horretan eta plan bat egin behar dela, plan bat edo bueno, nola aurrera eraman hau guztia, ez da? Izan ere, bueno, ba, kulturgintzarako ere diru batzuk bideratu dira, baina diru horiek ez dira guztiak gastatu edo ez dira guztiak inbertitu, ez da, eta nik uste dut era honetako planak egiten ditugunean edo era honetako diru emariak egiten direnean ere oso argi eduki behar dela nola bideratu, nola jakinarazi kulturan ari direnei hori hor dagoela, ze baldintzatan jaso ditzaketen, aizutzen ere batzutan baldintzak direlako, bueno, ba, diru horiek ez hartu alizatekoak edo ez merezi alitzatekoak, eta orduan horren inguruan ere hausnarketa bat egin beharko litzateke. Eta gero ba, jendeari esan kultura segurua dela, nire joan da nigandean Petxiren kontzertuan egon izango gen jenien, zoragarria, kontzertu puska, ikaragarria, segurtasun bermeak hartuta zeuden, bueno, seguraski ikasi beharko dugu, ba, orain arte bezala gian ez direla gure kultura ekitaldiak izango hain masiboak, baina askoz ere gauza txikiagoak eginaz eta leku askotara joanaz bultatu genezakela gure kultura, gure hizkuntzak ere pandemia garai honetan izan duelako astinaldi bat, eta uste dut garrantzitsua dela hizkuntzari ere bultzada bat ematen. Eta kulturan parte hartuz, eta oso barneratuz kultura gabe ez garela herri bat, kultura gabe ez garela ezer. Ba, kultura gazlotutako azkenengo mezu horregaz geratuko gara, goizeko 9ak izateko, 6 minutu baino ez, Maialen Iriarte,
EH Bilduko legebiltzarkidea. Eskerrik asko geurera etortzeagatik eta ondo segidu hurrengora arte. Eskerrik asko beti da plazerra Herri Irratira itzultzea.